Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz ahaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz, eragiozu jauna zure familiari, ekintza onak egiten jarrai dezan beti, eta lurreko gauzetan zure laguntza izanik, ibildadila gogo biziagoz beti erekoen bila. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, amen. Isaias profetaren liburutik. Entzun jaunaren hitza, Sodomakoen antzeko agintariok, entzun gure jainkoaren irakaspena, Gomorrakoaren antzeko herri hoiek. Garbi zaitezte, garbitu, kendu nire begien aurretik zuen ekintza gaiztoak, utzi oker egiteari, ikasi on egiten, bilatu zuzen bidea, lagundu zapalduari, egin justizia umezurtzari, defendatu alarguna, zatozte orduan kontua garbitzera. Dio jaunak, zuen pekatuak gorri baldin badira ere, elur baino txuriago bihurtuko dira. Eta purpura baizen bezin gorri badira ere, artila bezin zuri izango dira. Nere esana egin nahi badezue, lurreko gauzetatik jango duzue, ez badezue nahia eta aurka joten bazeraten, ezpatak jango zaituzte. Horrela hitz egin du jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, zuzen dabilenari diot jainko salbamena erakusten. Zuzen dabilenari diot jainko salbamena erakusten. Ez zaitut salatzen zure sakrifizioagatik, zure erreopariak aurrean ditut beti. Zuzen dabilenari diot jainko salbamena erakusten. Baina ez dut hartuko zure kontrako zekorrik, ez zure eskortako akarrik. Zuzen dabilenari diot jainko salbamena erakusten. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela hitz egin zion jendeari, eta ikasleei, lege maisuak eta fariseuak Moisesen maisu aulkian eserita daude, egizue beraz eta bete haiek esandako guztia, baina ez egin egiten dutena. Esaten duteta, baina eginez. Zama astunak eta ezin eramanak lotzen dituzte eta bestei leporatzen, baina haiek atzamar batez ere ez dituzte mugitzen. Egiten duten guztia jendeak ikusteagatik egiten dute. Eta buruan halako gauza zabalak eramaten dituzte eta borlatxo deigarriak mantu barrenean. Afarietan lehenengo eserlekuak eta sinagogetan lehenengo aulkiak maite dituzte. Plazetan jendeak agur egitea eta guztiek maisu deitzea. Zuetako handiena izan bedi zuen zerbitzari. Bere burua goratzen duena beheratu egingo du jaunak, eta bere burua beheratzen duena goratu. Zuek ordea ez utzi inori maisu deitzen, bakarra data zuen maisua. Eta zuek guztiok elkarren senide zerateta, eta ez deitu lurrean inori aita, bakarra data zuen aita, zerukoa. Eta ez utzi gidari deitzen ere, bakarra data zuen gidaria. Mesias, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek
oso edo asko estimatzen duen bertutea umiltasuna da. Liburu santuetan erabat agertzen zaigu umiltasuna. Benetako umiltasunak ez du gure burua beheratzen, ez du gure burua, ez da egin nola esan, ala buru makur eta goibel biziarazten. Baizik eta benetako umiltasunak eramaten gaitu ohartzera, zergeran eta jainkoaren eskuetan gaudela. Eta besteen gainetikan batez ere ez jartzera. Ez pentsatzea besteak baino gehiago geranik, besteak baino hobea geranik, besteak mespretxatuz, besteak goitik bera begiratuz, edo modu hortan jokatuz bezala. Besteekin oso zorrotz, besteak kritikatuz, baztertuz, holakorik ez du nahi Jesusek. Nahi du saia gaitezela umilak izaten, eta garizuma horretarako garai oso aproposa dugu. Bestelako penitentziak egiten ditugun ezela, baita ere umiltasuna lantzea gauza ederra izan daiteke. Eta esan dedan bezala, umiltasuna da batez ere egia bilatzea, egia maitatzea, hau da gure buruari ez besteen gainetekako gauzek eta eranstea edo gauzak ez diran bezala kontatzea gu hobeki gelditzeko, ez da ere kontrakoa, gaizki gelditzeko, baina umiltasun hori lantzea gauza ederra izan daiteke baita ere garizuman. Hoiz eskatzen digu Jesusi, bera umila izan duzen bezala, gu ere umilak izan gaitezela. Hartu bihotzonez jauna gure eskaintza hau eta harreman santu honen bidez, aska gaitzazu gure pekatuen lokarrietatik Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu. Jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Zure seme alabei denbora salbagarri hau ematen diezu, bihotzen garbitasuna berrizta dezaten eta horrela, beren grina txarretatik askaturik, mundu iragankor honetaz ardura daitezen betikoari zintzoago jarraituz. Horregatik santu eten gero guztiekin batean, goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogiardo hauek zure espiritu eixuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta biztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz,
biziaren ogia eta salbamenaren kalizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztio betiko bizia irits dezagun Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsi hori jarraituz, bildurgabe esan dezagun. Gure ita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldien hortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emaiguzu pakean, gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zure dezurregitza, zure gospeten darran, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea, beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zunere etxean sartzeko, baino esan zazuit bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Eman oparo, jainko gure jauna, ilez jortasun seinaletzat eman diguzun sakramentu hau gertadakigula betiko salamen iturri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin. Berinka zaitzatela jainko guztiadunak. Aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jangoikoari.